COVID-an ostian eman zelako jaixoken barruan belaunaldi aldaketa bat, ez? Beharrak asetzeko edo aurretik zeuazen behar ez asetu horiei erantzun bat emoteko behar berrisa. Eta orduan, ikusi zen aldaketa nahi bat zegoela, gainera zegoela motivazioa, zegoela gogua. Hori, nik ustot gehixen bat aldaketa biatzen dela, heldu zialako ikuspuntu guztiz berrisak taldera eta hasi zialako behar desberdinak identifikatzen eta horiei erantzut bat emoteko beharra ikusten. Nik uste dut ikusi genula gitarabak zirala gerotan biziotxu hauak eta gerotan jende gehiago hurbiltzen zela txosnagunera, baina gu jarraitzen genuen izaten betiko berdinak edo kopuruan behintzat berdinak izaten jarraitzen genduala. Orduan ikusi zen, desoreka bat zegoela hor eta zerbait inbersala. Adibidez, helburuetako bat izan zen Ibarren publiko zabalagoetara heltzia ez intergenerazionala. Eta lortu zala azkenean hori beraiek bileretara etortziari esker eta gure artean ideiak elkar partekatziari esker. Orduan helburuak jun ziren finkatzen hasieratik, baina aldi berian garatzen jende berria etorri zen hein horretan. Ondiokan gabizela aplikatzen hartutako hausnarketa horiek guztiak. Egia da, prozesua zizala 2023ko azaroan, baina luzatu jaku bastante, gero aurkezpena luzatu jaku ze beste hainbat arazok ditugu erditik eta txosnaguneakin arazok eukitzen jarraitzen dugu. Orduan, oin gabiz ikusten benetan prozesu horren emaitza eta nik ustot zanguratsuena izango dela aurtengo San Juanak, ze hori aplikauko dugu antolaketa modu berri bat edo, behintzat, hemen txostenean biltzen duguna eta nahi dugu proba, egia da proba error dela eta aurten ikusiko dugu aber funtzionatzen da bene edo ez, orduan horren arabera bai arte gauzko ondorio berriak edo ondorio gehiago. Eta azkenean gauzak antolatzen goiatzen enean dela oso aukera ona ikusteko honek funtzionatzen da honek ez da funtzionatzen. Eta hor, adibidez, lortzen dugu aukera beste pertsona batzuekin jartzeko harremanetan, ikusteko harreman hauek ondo funtzionatzen dute harreman hauek ez. Eta herrian erantzuna eta herriko jende gero kontatzen da gurekin igual, hau oso ondo, hau ez dakiz, hau ez hain ondo edo hau beste modu baten aldo zue edo... Eta eskertzen da hori dana azkenean. Helburu argi bat izan zela, behar genula herriko eragileekin gehiago kontau eta adibidez, jaizaken lana izatea gehiago koordinazio bat eta ez jai guztiak goitik bera antolatzea. Orduan nahi genuen hori eragile berriekin edo herriko eragile, edo igual batzuekin jarrikaguna kontaktuak egin da edo zer gauza, horiekin sakon hau kontaktuak eitxia eta holan eragile horiek edo izan normanakuak, adibidez nik nahi duten ere kuadriakin antolatu ez dakiz zer. Noa jaixakera, komentatzen dut eta urtetzen bada, jazta, orduan da talde berri bat bezala. Eta orduan hori gure helburua da lan horiek banatzia eta gero jaixak egotea taldetxo bat, talde hori izango da irekia eta nahi dabena etorri izango da talde horretara. Eta izango da talde horren lana beste talde guztiak ondo eramatia eta asamblearen funtzioa izango da gauza desberdinak kokatzia edo. Eta koordinazioa ez da San Juanetara bakarrik begira izango adibidez, izango da urte osoan zehar, ze beste txostenean agertzen dira, beste ondorio batzu izan dira, eguneko gitarauak indartu nahi ditugula, ze egia da zentratzen garela asko gabaz, eta egunean ikusten dugu potentziala handixa. Eta urtean zehar gauza desberdinak itxea, ez bakarrik garatzea San Juan eta Arratietan eta San Andresetan. Adibidez, zapatu honetan dakagu Pirritx eta Porrotxen manaleta izan alda honen prozesuan ondorietako bat. Nahi dugu zabaltzia eta urtean zehar gure presentzia bat bermatzia. San Juanak, Aratostiak edo San Andresak antolatzera horretaz arduratzen gara neinean bakarrik, jai asanblada huts bat bakarrik ikuste jaku kanpotik eta ez da hori bakarrik. Azkenean gabiz lan bat egiten herriari zabaltzeko, Pirritx eta Porrotx moduko ekintzak antolau izateko, azkenean diala beste publiko batzuetarako, herria pixkat ez dakit bateratzeko eta... Lau abizen horiek herrikoia, parte hartzailea, feminista eta euskalduna dirala, aspalditik dakaguzen abizen batzu dira. Gure artean esaten zer esan nahi dugu esaten dugunean jaixak dela feminista edo zer esan nahi dugu ekintza bat antolatzerakoan ekintza hori izan dela feminista edo ez. Ze ezaugarrik definitzen dute abizen horietako bakoitza orduan azkenean txosten honen parte badala abizen horien definizio sakonago bat. Seguramente lehenengo San Juaneta ez dugu lortuko eta igual Arratietarako bez, baina helburua da egiten dautxugun ekintza guztietan filtro hori pasatzea eta filtro danak pasatzea. Nahi dugu ez dakit baskari bat, ez dakit noiz, ez dakit nun. Hori izango da feminista, zelan lortuko dugu izatea feminista. Zelan lortuko dugu izatea parte hartzaia eta baskari datorren jende guztiak zerbait itxia. Zelan izango da herrikoia, hori. Eta egin genuen berba abizen berrien inguruan edo, ez dugu ondiokan abizen berririk jarri ez, baina egia da ikusi genula behar batzuk ez ditugunak asetzen, ordan nahi dugula jarri beste egiteko modu batzuk martxan eta horren arabera geroia behin gauzatzu lortu ditugunean
abizen igual berriak edo igual ez. Baina, bueno, hori adibidez izan aldirana adintartekotasuna edo izan alda LGTBI gune bat zabaltzea hortarako bebai, edo kulturartekotasunan dako bebai. Baina, bueno, konstiente gara bebai, direla abizan batzuk ez igual ez dituguna kondiokan guztiz hausnartu horien inguruan edo ez gara guztiz konstiente, orduan hori lortu arte hor geratzen da.